garaian gehu Gasteiz iristen zen etxera, eta orduan ba, hau alea sortu zenean, ba, naturalki, naturala izan zen arpidedun egitea. Euskalduna dela, eta batez ere, Arabako informazioa dakarrela batez ere, eta bai eskualdeetakoa, bai hiriburukoa, eta badiren berri agian ez hain importante edo hain handi, baina gustatzen zaizkigunak ezagutzea eta jakitea zer egiten den Araban da euskeraz. Ba, oso formatu eramaten eta irakurtzen erraza daukanez, edonora eraman aldera uste dut, ba, bai piztinara, bai ondartzara. Bai, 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 jarri zure aldea eta arte hartu, asteroko kimuari lora.